Kaixo, egunon, ongi etorri enpresarian webgune honetara. David Martínez naiz, bai Euskal Herri Elkarteko teknikaria, eta dakizuen bezala enpresarian proiektua bai Euskal Herri Elkarteak kudeatzen duen proiektua da, eta bere helburu nagusia enpresa eta profesionalen arteko harremanak sortu eta sendotzea da. Enpresarian proiektuak bi ardatz nagusi ditu, batetikan enpresarian foroa eta bestetikan enpresarian azoka. Saio hau enpresarian foroen barruan kokatzen da eta bere berezitasuna da zuzenean emititzen dugula, streamingen bidez, eta formatu honetan ja laugarren saioa izango da. Aurretikan Hartemaneko Gorka Etxabe Mintzaneteko Ainara Loiarte eta kide alkuleitzako Xabier Barinaga egon dira, eta gaurkoan gurekin Kutxa Ekoguneko Itxaso Olaizola egongo da. Itxaso Olaizola Kutxa Ekoguneko hizkuntza aniztasuna arduraduna da. Eta gaurkoan hainbat kontzeptu azalduko dizkigu. Zer dan ekologia, hizkuntza ekologia, hizkuntza aniztasuna eta euskara eta ekologiaren arteko lotura hitz egingo digu. Dakizuen bezala saio honek 15 minutuko iraupena dauke. Eta edozein momentun galderak egiteko eta aukera izango duzue galderei saioa bukatzen denen erantzuna emango zaie. Orduan, animatzen zaituztet galderak egiten, interaktuatzen eta Itxasorekin uzten zaituztet. Bueno, kaixo, egunon guztioi, eskerrak ematea lehenik enpresarian sareari, enpresarian sareko kide gara eta guretzako estrategikoa da euskera enpresan munduan, entitateen munduan zabaltzea. Beraz, eskerrak ematea gonbidapenagatik, erronka hau proposatzeagatik eta egiten duzuen lanagatik. Ziurtagiriak euskeraren hizkuntzen kudeaketan estrategiko dira, garrantzitsua dira, sustapen teknikak dira, oraindik ez dira obligatorioak, baina ikaragarrizko lana egiten dute kudeaketan, eta guri behintzat baliagarria zaigu. Beraz, hori esan da, hasiko naiz zuzenean ja zer egiten dugun azaltzera. Hori baino zer geran, ezta? Hemen Kutxa Ekogunea, Kutxa Fundazioaren entitate bada, Gipuzkoako gizarte ekintzarekin lotzen dena, eta hor ezagunak ditugu adibidez, osasunaren arloan onkologikoa, edo zientziaren divulgazioan Eureka Zientzia Museoa, gure kasuan ingurumena eta kultura ekologikoa sustatzea da Kutxa Ekogunearen egitekoa eta helburua. Eta horren baitan, salduko izuegu, gaurkoan hizkuntza eta ingurumena nola kudeatzen ditugun ekologiaren parke batetik, bai? Pixka bat ekarri dizuet hemen mapatxo batean, nun gauden, ezta? Webgunean aurkituko duzue, noski, baina gure proiektu nagusiak, badira hemen, hau kokatua dago Donostian, Miramon Parkea eta Galarreta bitartean, eta hemen azpian badaukazue Baratza Parke Sarea proiektua, Ekoguneko Baratze Parkea, bertan ditugu baratzak autokonsumorako, ekologikoan, 150 lur sailetik gora, eta modu komunitarian kudeatuak. Badago baita ere Baratza Eskola erakusketa gune bat, baratzaren interpretazio gune bat, guztia irekia nahi duenarentzat. Badago baita aurten irikiko den abeletxe proiektua, lurrarekin harremanaz gain, oso garrantzitsua da ere beste animaliekin, etxeko baserriko animaliekin nola harremantzen geran ikustea eta esperientzia zuzenak eukitzea beraiekin. Badaukagu gune itxi bat ere, euria desenteetan egiten digu, eta aur parke bat da, bertan jolasteko, jolas librea da sustatzen deguna, eta hor ere aisialdi eskaintza bat, urtebetetze festak, guztietan, ikusiko duzuen bezala, sortzen ditugun ekimen guztietan erabiltzen ditugun izenak euskeraz sortuak dira. Hori da modu bat
ekogunera sartzen zeranean konturatzeko hau ere euskeraz bizi den gune bat dela, arnasgune bat dela nahi baduzu, ezta? Ekogunea hitza, haur parkea, baratze eskola, baratze parke sarea, edo lurraldean egiten ditugun kanpainetan, etxeko ura, iturriko ura erabiltzeko kanpaina, bai? Hori adibide gisa. Orduan, ikusi dugu pixkat nor garen, eta orain erantzungo nioke galderari, ezta? Zergaitik hizkuntza kudeaketa ekologiaren parke batean. Hizkuntzaren kudeaketa edozein enpresetarako estrategikoa da, ezta? Badakigu hori erantzunkizun sozialarekin lotzen da, zerbitzu kalitatearekin, eskubide linguistikoekin, eta baita ere eraginkortasunarekin. Berrikuntza sozialaz hitz egiten danean, zenbat azpimarratzen den komunitateak, enpresaren komunitatea, tokiko komunitateak eraldaketarako duten indarra. Beraz, enpresa bat gai baldin bada, entitate bat gai baldin bada, euskararen munduan dagoen komunitate trinkori aktibatzeko eta indartzeko, segurazki berrikuntza egiteko ere indartuta egongo da. Beraz, ez da bakarrik egin beharreko bat, baizik eta eraginkortasunerako eta berrikuntza egiteko aukera bat, hizkuntza egoki kudeatzea, ingurumena egoki kudeatzea bezala. Baina hori edozein enpresari, edozein talderi aplikatu dakioke. Zerk egiten dugu gure, zer da berezi ekogunean? Ekogunean, euskararen sustapenera, euskararen aldeko ekimenetara iristen gera ekologiatik. Beraz, guk esaten dugu ekologikoa dela, euskaraz bizitzea, euskaraz lan eta zerbitzua eskaintzea. Eta hori hortara nola iristen geran, zergatik? Erantzungo nioke horri nola ez ba. Zergaitik, pixka bat ez naiz luzatuko azalpen teoriko egietan, baina hizkuntza ekologiaren oinarrietatik heltzen geragu euskararen eta hizkuntzekiko kezkara, hizkuntza aniztasunarekiko kezkara. Lehenengo ideia bat, ekologian aniztasuna aberastasuna da. Bioaniztasuna bezalaxe, baita ere hizkuntza eta kultura aniztasuna. Eta aberastasun hori zaintzen da praktika ekologikoekin, ekintza politika eta ezagutza ekologikoekin. Zer gertatzen da gaur egungo garapen ereduan? Beste krisien artean hizkuntza krisiare badegula. Beraz, nola da posible herri bat edo mundu mailan garapen jasangarria hitz egitea munduko hizkuntzen erdiak desagertzen ari badira. Kudeaketan hor zerbait, begiradan zerbait gaizki egiten ari da. Eta ez dira gure datuak, UNESCOn oinarritutako zientzia datuak dira. Beraz, pobretzen ari gera eta aberastasun bat galtzen ari gera. Eta bizirauteko aukerak ere murrizten zaizkigu munduko kulturak, naturarekin, munduarekin, planetarekin harremantzeko modu desberdinak galtzen baditugu. Orduan, aniztasuna babestu behar da eta arriskuan dago. Paradogikoa da, esaten ageri gera, gero eta hizkuntza gutxiago daude munduan, baina goazen euskararen lurraldera etortzea, eta euskararen lurraldean gero eta hizkuntza aniztasun gehiago dago. Badaukagu euskara, tokiko, berezko hizkuntza, espainola eta frantsesarekin elkarrekin eta egoera desorekatuan, hizkuntza munduko lengua franka bihurtu da, gurean ere bai, eta 100 gora hizkuntza berri etorri dira gurera. Aniztasuna da, balio positibo bada, baina nola egiten da posible hori, nola kudeatzen dugu hori, euskara ez bakarrik biziraun dadin, baizik eta euskararen garapen jasangarria izan dezagun. Horretarako guk argi daukagu ekologiaren begirada, ezta? Tokianekin eta globalki pentsatu. Elikadura subirautzarekin adibidez edo kontsumo arduratsuarekin ditugun leloak baliagarriak dira hizkuntzetarako. Goazen ikustea adibidez, gaur proposatu dizuegun izenburua, ezta? Euskara, tokikoa, garaikoa eta ekologikoa. Tokikoa, hizkuntza endemikoa delako euskararen lurraldean bakarrik hitz egiten da barkatu diasporakoei, hor ere bai, baina hemen jokatzen da partida, bai? Euskara garatuko da modu jasangarrian, bizi berrituko da, biziraungo du edo hilko da.
bai? Orduan, endemikoa da, eta beraz, hemen bakarrik hitz egiten da, eta horrek ekologikoki balio izugarria duela adierazten du, bai? Orduan, da tokikoa, da ekologikoa esan dugunareko, gure ekarpena mundura da euskera munduan ere egotea, eta euskeratik berritzea, baita enpresan ere. Eta bigarrenik, ekologikoa bai, eta garaikoa. Garaiko produktuak behar ditugu, eta garaiko hizkuntzak. Eta euskera ez da soilik hizkuntza zahar, altxor bat, baizik eta da, berrikuntzarako, eraldaketarako, enpresa sustapenerako palanka eta indargune bat. Bai? Orduan, mezua pixkat hori da. Azkenian oinarritzen da tokikoaren balio unibertsalean. Euskaratik gera unibertsalak. Euskaratik gera ere ekologistak. Bale? Agian, pixket ideia gehiegi edo eta azkarregia azalduak, baina hau da pixka bat gure abia puntua, gure marko teorikoa. Eta abia puntua hau izanik, ekologia zientzia intervenzionista da eta zientzia interdisciplinarra da. Eta beraz, neurri hartzeak eskatzen ditu. Bai, orduan, zergaitik ekologiaren parke batetik, proiektu batetik, nola ez. Eta nola, orain azalduko dizuet, adibide batzuk aukeratu ditut, ekogunean, kutxa ekogunean, ze praktika egiten ditugun hizkuntza kudeaketa egiterakoan. Bai? Lehenengo oso garrantzitsua gertatzen da, organigrama, enpresetan, gero eta horizontalagoa hobeto, gero eta proiektuetan kudeatuta hobeto, baina gure kasuan hizkuntza eta ingurumen politikak zuzendaritzatik zuzenean kudeatzen diren arloak dira. Eta badaukagu baita ere batzorde bat, ingurumen eta hizkuntza batzorde bat, non ekoguneko sail desberdinek parte hartzen duten. Horrek bermatzen digu, bi gai hauek, askotan externalidadeak bezala ikusten direnak, izatea gure kudeaketaren oinarriak. Edozein proiektotan, hizkuntza eta ingurumena kontuan hartzen dira diseinotik, ejekuzioan, komunikazioan, ebaluazioan, ziklo osoan. Proiektuen ziklo osoan txertatzen dira eta biak lotura eginez. Beraz, elkar eraginak eta elkar aberazten dira. Politika biak batzorde berean kudeatuta. Zer egiten dugu? Adibidez, urteko adierazleetan, batera ateratzen ditugu, zein diren gure helburuak, hizkuntzari dagokionez, hornitzaileen ehuneko zenbat izan euskalduna, eta bar. Edo proiektuen ebaluaketan, Kutxa Fundazioaren diru laguntzetan, eta bar. Ziurtagiria ere bai laguntzen digu, hornitzaile eta erosketetan, database bat eukitzen. Eta orduan guk kontuan eukitzen dugu gure hornitzaileek ziurtagiria duten edo ez, bai euskerari edo bikain ziurtagiria duten, eta zerbitza euskeraz emateko gai diren. Hori ere baliatzen dugu. Horrez gain, baditugu ere ekogunean sustatzen ditugun proiektuak hizkuntzari lotuak direnak zuzenki. Hezkuntza eskaintza. Azkenean, kultura jasangarrirako aldaketa hezkuntzaren bitartez egiten da. Gure gai monografikoetako bat, HH-tik unibertsitaterainokoak, hizkuntza ekologia unitateak ditugu. Gai berariaz lantzen den gai bat da. Baratze parke sarean, erabiltzailean hitz ditugu, ezta? Bilatzen dugu lursailak ematerako orduan irizpidetako bat bada hizkuntzarena. Bilatzen dugu genero oreka bat egotea, bilatzen dugu adintarte desberdinak egotea, aniztasuna egotea erabiltzaileen artean, eta euskera jakitea baliatzen da, balio positibo bat da ere bai, eta hizkuntzak gehiago hitz egitea hirutik gora ere bai. Beraz, horrek ekartzen digu ere aniztasuna eta euskera hizkuntza nagusi izatea. Eta badaukagu ere hitzartu izeneko erakusketa proiektu bat hizkuntza ekologiaren arloan. Badakit denboraz larri nabilela, baina bukaera emango diot gaurkoan. Ekogunean egiten ditugunaz gain, 2 proiektu estrategiko ditugu Gipuzkoako lurraldean, euskeraren ginkana jolasaren bidez hizkuntza ekologia sustatuta eta hizkuntza ekologistak, aktivistak sustatzeko helburua duena, eta ikastaro trinko bat, zer egin gure haurrak eta gazteak euskeraz bizitzea erabaki dezaten. Hau dago, modu sistemikoan, hezkuntza komunitatera, guraso,
hezitzaile eta irakaslei zuzenduta batez ere, transition mugimendutik hartzen dugu ideia, eta emunekin batera kudeatzen dugu, diseinatu eta ematen ditugu ikastaroak. Saiatzen gera, egon behar danean, beste ekimenetan egoten, Euskaraldian adibidez, Donostialdeko batzorde eragilean gaude, Kutxa Fundazioak Euskaraldiaren ikerketa lana ere diruz lagundu du, eta bestalde, lurraldea eta hizkuntza lotura horiek aztertzen ditugu. Ze askotan, euskararen biziberritzea ez da bakarrik euskara sailetik egiten, ez dugu euskara teknikariak egiten gure enpresetan, batzutan, demografia mugimenduak, ze ekonomia eredu sustatzen dan, ze etxe bizitza politika daukagun, hirigintza lurralde antolamenduak eragin handia du ere hizkuntzetan, eta ze enpresa mota eta enpresa horietan euskarak ze tokia duen ere, bere biziko garrantzia du euskararen bizi berritzean. Beraz, hortxe gauza horietan aigea, azken mezu bat igual ez, isteko, esandakoa, ingurumen, euskara, genero, zeharkako gaiak zentralitatea behar dute enpresetan, bigarrena, garapen eredu jasangarria izateko hizkuntzen garapena ere kontuan eduki behar da, batak bestea elikatzen du, eta azken ideia bat, ingurumena zainduta, hobeto biziko gerala nahiko barneratua dago, bizi hobe bat, planeta berdeago bat, hobe bat ekiko degula. Berdin esan daiteke hizkuntzarekin. Euskeraz biziaz hobeto biziko gera. Eta hori barneratzen badegu, ez bakarri bizi ardurarekin, bizi minarekin euskera lotu, baizik eta bizi pozarekin, bizi kalitatearekin, bizi eraginkortasunarekin, nik uste pertzepzio aldaketa horrek gure praktiketan ere eragina izango duela. Euskeraz lan eginez, euskeraz zerbitzua eskainiaz, ekologiko izanez. Euskera tokikoa, garaikoa eta ekologikoa delako. Hortxe gaurkoz eta eskerrak, mila esker, zaudeten guztioi.